Hemen aurrean daukagun maikala hau, dana da gauza baterako, egurra lantzeko, edo oso txikian, edo handiagoan, ezta? Eta horregaitik, ago desbardina daukiez, honek, ago zorrotzeko zerbait, baina ez dauka, honek ostera punta zorrotza, gauza desbardinak jateko egindakoak dira, ezta? Intxaurrezko kirtenaz egindadakoz, politak, bitxiak, txikiak. Eta txikietan txikienak, honesek ditugu. Beste lau honek ditugu, txikiak, ezta? Hau da, zulo txikitxoak lantzen joateko, figuratxoak egiteko, eta ago desbardinak ditu edanak. Hau, ostera, honen kirtena, ja artezkoa da, artakirtena. Hone bestiok, onditxagoak dira, eta batzuk okerrak, biurrak, barrutik eta lantzen joateko, ez da, egurra lantzeko dira danak. Hau zuzena, baina ikusten duzue, agoa, bizurra daukala, honek ondino. Agoa eta gerriabe, askoz be bizurragoak ditu, gerriabe bizurra ikusten duzue, eta honek beste horre beste. Danak dira, oku bardintzuko batresna desbardinak. Kirtena, aginezkoa, agin gaztea, adar txokoren bategaz egindako kirtena.